Bueno, ba, egunon guztiei eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaurkoan Jose Antonio Peña mitina aurkeztuko dugu. Dakizuten bezala uztailak datorren uztailak 7an ospatuko da Altamira estadioan. Dagoeneko Ordizia sari honek 4 edizio betetzen ditu eta Txindoki atletismo taldeak urtero antolatzen duen saria dugu. Nere alboan datu gehiago emateko eta behar den informazioa zuei eskaintzeko 5 pertsona ditugu. Alde batetik Aitor Aldasoro, Beasainiko alkatea, bestalde Jose Miguel Santa Maria Ordiziako alkatea eta Txindokiko lehendakaria Eneko Agirrezabal. Nik besterik gabe eskerrak eman guztiei, bai antolatzaileei, parte hartuko duten bolondres guztiei, ideia hau bultzatu eta urtero egitasmo bat izan dadin bermatzen duten guztiei, eta berai emango dietitza informazio guztia bota ezaten, eta atorren larun batean, Ordizian, Gipuzkoar guztiek mitinaz gozatzeko aukera izan dezaten. Horrengoan, Aitorrek hartuko duitza. Bai? Bueno, egunon. Egunon da, bueno, ni eskerrak ematen hasi beharko bano, Txindoki atletismo talde emango nioke eskerrak, o emango nizkioke eskerrak, ze, bueno, ba, Jose Antonio Peña mitin hau, bueno, nik uste dut jarraipen badala, beraien jardunen indargune badala, eta indargune hortan, ba, Beasainek aurretik ere, ba, Jose Txoi Imaz memoriala dala eta ba, laguntzaile izan da urte askoan, eta urten indartu nahi izan da. Indartu nahi izan da iruditzen dalako bailaran Txindokik egiten duen lana eskertzeko modu bada. Iruditzen zaigu atletismoak ezinbestean behar duela mitinak, pistan egiten diren mitinak ezinbestekoak behar dituela. Batez ere aurrek edo atzetik datozenek atletismoak dituen baloreak barneratu ditzaten. Eta nik usten dut mitina baldin bada, erakusleio importante bat baldin bada, benetan garrantzia eman nahi diogu, Beasaindik behintzet, atzen egiten dezuten atzetik, gazteekin egiten dezuten lan eskerga hori. Beraz, bueno, ba, eskerrak eman, eta bueno, ba, gu aurten sartu gera indarrarekin lagunduz, eta urteetan espero dugu ba, horre egotea, udal bezala. Jose Miguel, Ordiziako alkatea. Kerrizo izanen, bueno, egunan. Bueno, laugarren ordiziaria ospatzea dijo asteburu honetan, 300 atleta baino gehiago parte hartuko dute mitin edo atletismo mitin honetan. Abetu beharrean nago alde batetik, bueno, Ordizia herri txikia izanik zein handia den kirolean, eta bueno, berez kirola sentitzeko era berezi bat badu ere. Hau noski da aurkari batzu baita bat dituela, eta bueno, bai aspaldin pertsona batzuk hor egon zirela tinko, bai inbertsioak bultzatzen, ba, atletismo pista kasu honetan, edo beste kirol mota batzuetan ere, eta horrek azkenen nazia jarri bazuen garai hartan, gaur egun ere, bueno, ba, Txindoki atletismo talde bezalako baita, azia jartzen zuen, etorkizunen ere baita, kirola sendo izateko. Eta bueno, ba, sentitzeko era esan baldin bat hasieran, ba, bueno, nik Peña, Jose Antonio Peña gogoan izan nahi nuke, berez bere omenean bere ala sortu zen folga bat delako, eta duela 4 urte proposatu zigutenean, edo 3 urte besan da, 4. edizio baldin bada ere, proposatu zigutenean hau aurrera botatzea, ba, bueno, ba, Ordiziako udaletxe bezala ez genuen dudarik izan honi bultzada bat eman behar geniola. Azkenean, ba, Aitorrek ondo esan duen bezala, kirolak ere baita balio edo balore batzuk transmititzen dituelako. Hain zuzen ere, ba, azkenen talentua, konstantzia, superazioa, eta bueno, horiek gaurko gizartean guztiz beharrezkoa diren balioak direlako. Euskadi mailan, estatu mailan ospatzen diren 3 mitin ditugu, Bilbokoa, Gasteizkoa eta Ordiziakoa. Eta hau, bueno, barrotasunez esan beharrean nago. Eta gainera, arro ere baita esatea, ba, jakin degulako ere baita, ba, Espainiako Federazioak ere gure mitina referentzia zela hartu duelako, eta honek geroz eta erakargarriagoa izan egingo duelako gure mitin edo gure edizio berezi hau.
Da gainea, nik uste baita San Berrean gaudela kalidade mailan, Euskadin ospatzen den maila gorreneko mitina dela, naiz eta Bilbo eta Gasteizarekin kopetitu ere, leia altitasun mailan. Ez da egin behar, ba gara, ba, Gasteizkoa ez da, Euskadi mailan lehena, jo, bakarra. Bara, ba badugu berria. Badugu berria. Ba horre badugu meritua, mazkenen baiar txiki batetan, edor txiki batetan horrelakoak edo bultzatu alizateko. Nire parte di, bueno, ba, zoriontzea eta, bueno, gobidatzea guztiri, parte hartzea eta ikustea, mazkenen ikusgarrek izango diran frogak eta ikusgarrek izango diran kirolariak ere baita ordizian. Beneko zurea da hitza. Bai, kaixo, egunan. Bueno, Jose Mik esan duen bezala, mitin hau Jose Antonio Peñan oroimenez egiten dugu, orain dela urte batzuk hiltzan, eta pentsatu genuen, ba, hori aspaldi Gipuzkoa mailan etzan ez egiten maila altuko mitin bat, ba, garai ezala, garai baten ordizin ere egin izan zan, ez dakit orain dela urte batzuk nik ezunen ezagutu, baina bai egiten zan baita mitina, eta berriro egitea pentsatu genuen. Orduan urtez urte, ba, pixka bat hobetzen alegin dugu, ja. Jose Antonio Peña, bueno, izan zen entrenatzailea, beak kirolaria izan zen, pixu jaurtitzailea. Eta, bueno, ba, aurtengo probak, bueno, aurten ustaian zazpian izango da, mitina. Arratsaldeko bosterdiak seiak inguruan hasita, oraindik ordutegia zehazteke daukagu, pixka bat ikusi barra daukagu izen emateak eta nola den, eta horren arabera zehazten da ordutegia. Eta probak izango die, ba, mitinaren barruan, emakumezkoentzat 100 metro, 200 metro, 800 metro, 5000 metro eta luzera jauzia, eta gizonezkoentzat 100 metro, 400 metro, 1500, 5000 eta luzera jauzia. Hortaz, bueno, ba, pixka bat danetik daukagu, abiadura, fondo, medio fondo, fondo eta luzera jauzia. Eta gero horrez gain, ba, aipatu dugun bezala ja, Espainiako Federazioak interesa azaldu zuen, aurten Europako txapelketak izango die Berlinen udan, agustuan, Europako Atletismo txapelketak, eta orduan gutxieneko markak behar izaten die parte hartzeko. Eta Espainia estatu mailako atleta asko edo batzuk oraindik gutxieneko marka hori lortu gabe zeuden, eta orduan Federazio gurekin kontaktuan jarri zen, interesakin ba, aber jarri genezaken zenbait proba ba, bere atleta horik minima horik lortzeko. Orduan, ba, beraiekin kontaktuan ibiliga, beraiek ba, lan ona indute, ba, batez erbiak lortzeko, ze fondoko eta medio fondoko lasterketetan erbiak behar izaten die, eta hori izaten da arazoik gaundina. Eta beraiekin kontaktuan egon geha, eta ba, erabaki dugu jartzea 3000 oztopoko proba, bai emakumezkoetan eta bai gizonezkoetan. Eta gero baita lagundu digue, gure probak dien 5000 metroko horietan erbia jartzen ere lagundu digute. Azkenen 10.000koa ez da egingo, azken orduko albistea da 10.000koa ez da egingo, eta orduan, bueno, erabakitaken neukan 10.000ko hori behasen saria izatea, eta orain erabaki beharko dugu beste proba bati edo jartzea hori hitz egiteko daukagu. Bai, bai, 10.000koa, hor nolabait proba interesgarria ikusten genuen, baina, bueno, ba, irudi ez da gola atletxarik hori egiteko moduan, ez daukatela interesik edo ez egitea erabaki dugu. Orduan, bueno, eta gero baita 200 metroko proba bat jarri dugu, atleta batzuk egon dia interesa zeukatenak, eta 200 metroko proba bat baita mitinetik kanpo. Eta gero horrez gain, ba, urtero edukitzen ditugunak, kuadrilla arteko 400-400 probak. Kuadrilla ordiziako kuadrillak elkartzen die, eta egiten dute 400-400 proba bat, denak batea. Eta, bueno, nahiko politxe izaten da, ambiente aldetik, bat ez herriko jendeak ezagutzen ditu, eta, bueno, ambiente politxe sortzen da. Hor, bai, emakumezkoen taldeak, gizonezkoena, eta talde mixtoak. Eta gero horrez gain, bos, aurren probak, Benjaminetan 50 metro eta Alebinetan 60 metroko probak. Eta bueno, hori ere interesgarria iruditzen zaigu, ba, pixkat umek hurbiltzeko eta ikusteko ba, atletismoko lako proba, maila altuko proba bat ikusteko. Eta, bueno, ba, oantxe bertan ez daukat zerrenda hemen dauden atletena, ez dakit
Hemen dago, bai. Bueno, nahiko atleta honak dirudinez, bueno, vale, horren aurretik sariak egongo diela, sariak izango die 100 € lasterketa, bueno, proba bakoitza irabazten donantzako, hau die mitinaren barruan dauden probatan, trofeoa eta 100 €, gero 400 € marka batitzen dona edo errekorra jartzen duena, mitineko proba batean errekorra jartzen duena entzat, irabazle antzat, 400 € saria, eta gero Beasaingo udalain esker edo, 300 € saria emango diogu, Europako txapelketarako minima gutxineko marka egiten duen atleta guztiei. Orduan, Espainiako Federazioak markatuta dauzkan marka horik egiten dituen atletei, 300 € saria emango diogu. Atleta guztiei, naiz eta hiru pertsonak jetxi, denei emango diogu sari hori. Orduan, horrekin ere erakarri nahi dugu mailatuko jendea. Eta oraintxe bertan, bueno, denak ez daude konfirmatuta, baina badaude maila altuko atletak, batez ere fondo eta medio fondo esaten nuen bezala proba horietan. Bueno, 100 metrotan aurretik izan dugun Jonathan Aukeudo Nigeriako atleta bat, 400 metrotarako Botswanako atleta bat ere badago, gero 1500ean erbi lanak egingo ditu Alvaro de Arriba, Espainia mailan 800 metrotan atleta honen eritarikoa dana, eta bueno, bea prest dago erbi lanak egiteko. Eta horregango die, ba, Espainia mailan oraintxe bertan atleta honen txonak, David Bustos, Olmedo, Alberto Imedio, bai, gero 5000 metrotan ere, maila oso polita, agian ez dakit, horregango da 1500 gizonezkoen eta 1500 eta 5000 artean maila altuneko lasterketak horik izango die. Keniako hainbat atleta daude, Eritreakoak, Argentinakoa, Portugalekoak, eta gero Espainia mailako Jago Rojo, Fernando Carro, ez dakit, Fernando Carro erbia da? Ez erbia, ez bai. Ez erbia Ubadi, ez da, izango da. Bai, erbia izango da Jasano Ubadi, bai. Hemen Bizkaian bizidan Maroko erra eta ba, atleta ezaguna eta seguroa dena. 5000, nesken 5000 ere Keniako jendea, Holandakoa, eta gero hemen ingurukoak ere bai. 3000 oztopoetan ere, bueno, Espainia mailakoak batez ere, Eritreako bat. Bueno, bai, eta kanpoko jendea Perukoa, Marruekosekoa, Txilekoa, orduan, bueno, horik batez ere pixkat mitinari ikutu, nazioarteko ikutu bat emateko edo guri interesgarriak iruditzen zaizkigu baita. Eta, bueno, ez dakit beste zerbait, egoitz. Bueno, ez dakit laguntzailei eskerrak eman, bueno, hemen da den Beasaingo udalai eta Ordiziako udalai, Foru Aldundiai ere bai, ematen digun laguntzagatik. Eta, bueno, dauzkagun beste laguntzaile guzti esker, bas, egin dugu mitin hau. Eta esan bezala, ba, uztailaren 7an, bosterdiak, 6ak, hor zehaztuko dugu ordu hori. Bueno, ba, bukatzeko, bueno, por si no ha quedado claro, el próximo 7 de julio tenemos una cita importante en Ordizia que nos permite poner en valor el deporte, nos permite ser referencia, nos permite ser únicos en Euskadi. Es un homenaje, es una fiesta al atletismo, es un espacio de convivencia y de superación que se puede disfrutar desde niños, mayores, hombres, mujeres, en grupo, en solitario, profesionales, bueno, en definitiva, para todos los públicos a partir de las 5:30 de la tarde o de las 6. En cualquier caso, Ordizia siempre es un espacio para visitar desde muy temprano por la mañana y el deporte nos permite también hacer planes en familia, sobre todo en esta época del año en el que además hace buen tiempo. De forma que animar a toda la ciudadanía que se acerque a Altamira a disfrutar del mitin eta bukatuko dugu galderak edo badituzute.